PPren gobernuak dekretu bidez eginiko lan erreforma hau, lan eta gizarte eskubideen aurka eginiko erasorik bortitzena da. Helburu garbia dauka lan erreforma honek. Enplegua, soldata eta lortutako baldintza eta eskubideak errotik desagerraraztea. Eraso hau ez da batean erabakitako gauza bat, baizik eta aspalditik datozen erasoen gehigarri bat da. Aspaldi genioen guk abian zeuden politikak ez baziren aldatzen, okerrera joko zuela, eta politikarien politikak aldatzeko eskatuz, Euskal Herrian makinak greba orokor egin ditu. Baita alternatibak aurkeztu ere. Ez da gauza greba orokorra bakarrik egitea, izik eta alternatibak ere aurkeztu genituelako beraiei politikak aldatzeko. Argi eta garbi geratu da behintzat, gobernuan dauden agintariek enpresa handien, bankuen eta ekonomilarien mesedetara makurtzen direla. Lorturiko eskubide guztiak ezabartu eta gizartearen gehiengoa txirotasunera bidaliz. Krisi erabiltzen dute aitzakitzat, gizartea izutu eta bide batez urte luzeetan lortutakoa kentzeko. Gezurra da, esaten dutenean, eskubide murrizketak eginez krisiari aurre egiteko hartu beharreko bide bakarrik direla. Baita ere gezurra da, kontratuen malgutasunak enplegua sortuko duenik. Guztiz aurkako ekarriko gaitu. Kaleratzen merkatuak izango dira eta horrek langabezi tasa areagotu egingo du. Arrazoi ugari ditugu eraso hauen aurrean grebara joateko, baina ez da izango resistentzia borroka da. Alternatibak badaude eta aspalditik gabiltza horien alde borrokatzen. Eta bide horretan jarraituko dugu. Baita martxoak 29ko greba orokorrean ere. Gizarte politikak aldatzeko, botere esparru guztietan baitago aukera. Gure eskualdean, Buruntzaldeko eskualdean, elak hainbat ekimen eramango ditu aurrera. Aurrera eramango ditugun ekimenen artean, kotxe karabanak, batzar orokorrak, langile batzarrak, lantokitako batzarrak eta herri batzarrak izango dira, besteak beste. Eta nobedade gisa guretzako herri batzarra antolatu dugu Buruntzaldeako langile, langabetu, ikasle, erretiratu eta nahi duen ororentzat martxoaren 21ean elak erraninduen egoitzan. 2 batzar izango dira, bat goizeko 10etan eta beste arratsaldeko 6etan. Usten dugulako arrazoiak azaltzeko garaian ezinbesteko badela gizarte osoa. Eta amaitzeko, gure eskuetan dago, gure eta gure ondorengoen baldintzak hobetzea eta jasaten ditugun erasoen aurrean mobilizazioa egitea besterik etzaigula geratzen azaltzea. 29an Euskal Gehiengo Sindikalak ditutzen duen greba orokorrea, Buruntzaldeako lapekoek ere, eskualdeko jendartea nahi degula greba orokorri babesa ematea diztea. Estatuko gobernuak onartu den azken lan erreformak langileria osoari egiten dio eraso, eta erreforma horren ondorioa izango da langileriaren lan harremanak eta denon bizi baldintzak orokorrean kaskartzean. Izan ere, beste atzerapauso garrantzitsuen artean, erreforma helburuetako bat orain arteko negoziazio kolektiboari eraso eginez langileen erosalmena murriztea izango da. Hori esan beharra dago, da neurri bat, beste asko daude, lan harremanen desregularizatzea eta despiduen merketzea, eta beste hau ere oso garrantzitsu egite zaigu azkenian langileen erosalmena murriztuko duelako eta era hortara pobrezia bera ere gehiago edatuko dela. Ez da estatutik gure baldintzen kontra egiten zaion azkeneko erasoa izango. Ziur gara gehiago etorriko direla. Horregatik, lapetik diogu Euskal Herriak burujabetza politiko eta ekonomikoa beharrezkoak dituela. Euskal langileria justizia sozialean oinarritutako Euskal Herria bat eraiki behar du. Estatutik datozen erreforma murrizketa, inposaketa eta ukazioen gainetik. Lasarte manifestazioa antolatu dugu. Arratsaldeko 7
Okendo plazatik aterako da martxoaren 23 ostiralean egingo dugun manifestazioa. Eta gero esan martxoaren 27an ere Hernanitik hasita eskualde osotik igaroko den kotxe karabana antolatu dugula ere. Guzti hau noski, lantoki, taller eta enpresa ezberdinetan osatu egin eta aurrera emango diren ekimen, batzar eta atxikimendu eskaeren gain.